Kaixo, Unai eta Mikel gara, bengotziko ikasleak, eta hemen daukagu Sibaren Malkoa liburua. Liburuaren idazlea Cesar Mallorquí da. Editoriala da Giltza. Bildumaren zuzendaria Reina Duarte. Azalaren diseinua Cesar Farrés. Azaleko argazkia Kode. Ilustratzailea Paco Jiménez. Eta itzulpena euskarara pasatu duena Irene Aldasoro da. Pertsonai principala Javier, Beatriz Obregón eta Violeta Nina. Beste pertsonai batzuk Javier Enosaba eta Iseba, Rosa Margarita eta Zuzen Alia. Eta bigarren pertsonaia bida Mendoza familia. Historioa Franco bizi zen zenean eta gizakia ilargira ailegatu zenean gertatzen da. 1989 gertatu zen Udan, Madrilen eta Santanderren. Historioan Javierren aita gaixotu egiten da eta hilabete asko egon bar da ospitalean. Etxera bueltatzen denean oraindik ez dago oso ondo eta Javier eta bere anaia Osaben etxera joan behar dute uda pasatzera. Javier bere Santanderrera joaten da, osaba batzuekin, eta bere anaia Madrilen geratzen da beste osaben. Javier Santanderren egun batzuk pasata konturatzen da gauza raro batzuk gertatzen direla eta Violetarekin hasten da investigatzen zer gertatzen den. Liburuaren historioa entretenigarria iruditu zaigu, baina batzutan hitz arraroak agertzen dira eta irakurtzeko zaila egin zaigu kapitulu batzuetan. Hau izan da dena, gustatzea espero dugu eta